Egunon, Ester Bila Pamela argitaletxearen beste aurkezpen batera etortzearen. Badakizue gaur Xamarren Oripearen edizio berri aurkeztera batu zela, Donostira. Eta, ni Lander Mojola naguzue, Pamelako editorea, Josearekin batera. Labur-labur aurkeztuko ditut hemen maikideak, pixka bat hitzaren inguruan Pamelaren ikuspegitik, eta ostera Xamarri nago dugu hitza, bera gaurko protagonista. Antxon Lukuk ere etorri bertzuen, ezin izan du etorri, baina hitz batzuk dira dizkigu eta nintzate irakurri dugu presente dugulako ere bai. Beraz, Isabel Izartzelaia dugu gurekin hemen, urte askoz Xamarren lankide izan dakoa, Bilbon, Gabriel Aresti Euskaltegian eta zenbat Euskal Elkartean. Eta pixka bat, bera dago hemen representazioan edo Euskara irakasten duten hoiena. Antxon Lukuk etorri behartzen ere bai, Garaziko ikastolan urte luzez irakasle izan dakoa eskoletan Euskara irakasten duten izenen. Eta Xamar gauza asko da, baina beste gauza asko den artean autorea dugu, gizon eskuzabala, eta liderean Bilbon, eta bestatu batzutan ere bai, urte luzez Euskara irakasten izan dakoa. Zer izan da liburua guretzat? Badira liburu batzuk argitaletxeok edo medioek edo kritikariek edo famatzen ditugunak, edo autorek beraiek. Badira beste liburu batzuk horretaz gain irakurleek beraiek goratzen dituztenak eta ospatzen dituztenak. Hau izan da horietako bat nabarmen. Klasiko garaikide bat, Patziku Perurenak behin esan zuen bezala Euskal Arimaren entziklopedia txiki bat, eta bizitzan dituen, gero nugu dutugulatu batzuk, bizitza guzi horien adierazle edo adierazpide bi detaile. Askotan etorri zaizkigu Etxepare Institutoko irakurleak. Esanez, munduan zehar Euskara irakasteko eta Euskal kultura irakasteko izan duten testurik eta materialik egokiena, eta hori zen askotan hitza, liburu hau izan dela. Badira oso sarrera honak Euskal kulturara eta Euskal Herrira, askoz sakonagoak, nola ez, eta askoz detaiatuagoak, baina ez zegoen deus Oripean bezala lehenengo aldiz Euskarara eta Euskal Herrira hurbiltzen den bati azaltzeko zer garen eta zer esaten dugun, eta nola. Eta aldi berean, beste puntan dagoen adibidea da, baina esan izan digute liburua agortu baino, horregatik berretz ere hemen dugu. Guggenheimeko dendan liburu salduena izan dela urte askoan zer. Eta ez da preseski publiko bat zuzenen datorrena Euskarara edo Euskal kulturan interesatzera, baizik. Bilbo bisitatzen dute, Espainia iparraldeko hiri bat, eta Guggenheimera doaz, nazioarteko museo famatu bat, eta Guggenheimeko dendan, Madrid honetan dago museo guztietan da bat hor sartu, behintzat bukaran sosgaiago usteko. Naiz eta arte liburu asko egon, naiz eta beste motako souvenirrak egon eta Oripean zen libururik salduena eta txeiturik salduena, eta badu, nik uste esaten duela asko liburuaz. Liburua bera 5 hizkuntzatan dugu, euskaraz jatorrizkoa, gazteleraz dago, frantsesez, ingelesez eta katalanez, eta denera 32.000 aldetik gora joan dira. Euskaraz 10.000 gora, denera 32.000 aldetik gora. Kontatu gabe, zenbat eta zenbat dozenaka fotokopiaren dire liburu honetaz, eskola, euskaltero eta euskal etxeetan. Xamarren beste liburu batzuk labur aipatzearren badakizu, jakina da, labur behiratuz gero, zenbat eragin duten ere beste liburu batzuk, zeinaren oinarrian, akaso Oripean legoke. Oripean 92an atera zen, Orekan herri eta hizkuntzen ekologiaz 2001an, Euskara jendea 2006an, Etxea, ondare, historia eta mintzoa 2016an, Etxera bidean 2018an, horrekin irabazi zuen Euskadi saria, Xamarrak, eta azkena aurreko urtean, Biziaroak herri kultura 2023. Amaitu baino lehen, bi kontu. Benetan, plazer bat da horrelako liburu bat aurkeztea, askotan liburu bat aurkezterako nazakigulako ea gero baliagarria izango zaion norbait badakigu lehenengo ahotik gainera
liburu honek behintzat eragin duela bateko dio gehiago euskara ikasteko saltoa ematea. Gero bale Xamarrek kontatuko du. Eta amaitzeko Lukuren hitzak irakurriko ditut. Bai berak bidalitakoak eta bai berak liburu honen, edizio berri honen Gibel solasean idatzitako batzuk. Aski fite jalde zuten horipean. Bizi ukan nuen gure kaleidoskopio txarrura, sistematizaturik, apaindurik, edaturik eta aberasturik, liburu egina. Horipean irakaskuntza giroetan bonbainoa izan zen, eta kanpoan ere. Horipean, bere komiki formarekin, liburu laburra da, eta marrazki efikaza haiek kendu doan testu gutxikoa da horren buru, hainbeste errateko. Edozein adin badugu ere liburu hori gurea da. Begistatzen aldira horipeanen horri aldea du artikulu oro, izpiritua badoakigu gure esperientziaren hainbat adarkaduretara. Bizi beharreko lanetik jokora eta bestara lerratua, estetika hutsa bilakatzeko ondarrean, hizkuntzaren alanbiketik irakinik edo iragazirik, baltsazko gogoan kokatzeko naiz betiko. Pasio eta funts, muin eta ez. Antxon Luku. Eta bide emateko zuei, Antxonek berak, Xamarrei buruz idatzitako bi esaldi liburuan dituzue. Liburutegia osatu behar dugu bidaia handi batendako bezala. Gaineko apalategian, horipean ezarri beharko dugula. Eskerrak behin eta berriz, Xamar. Hori asume haua izango da, baina, egunon, denoi, gu Bilbotik gatoz eta eskerrik asko familiari aukera hau emateagatik aitortza publikoa egiteko Xamarrei zer izan den horipean guretzako, gure ibilbidean, zelako ekarpena egin digun eta zer lan erraztu digun. Hori publiko esan nahi dugu, eskerrik asko, Xamar, eta adierazi Bilbotik gatozela, zenbagara elkartetik, Gabriel Aresti euskaltegitik, Euskal Herriko euskaltegirik handiena da, oraintxe bertan, hil honetan, 1000 ikasle inguru hasi dira bertan, kurtsoan euskara ikasten. Eta beti izan da gure susmoa edo beti eduki dugu buruan, hau da, gramatika bat irakastea ez dela nahiko euskara ikasteko eta euskalduna izateko. Eta susmo horren pean, orain dela 21 urte edo, Xamar, topo egin genuen berarekin, eta bera bide lagun izan dugu, lankide eta lagun, jakina izan dugu eta dugu, eta berarekin batera lan handia egin dugu horretan. Susmo horri erantzun nahian, berak lagundu digu, nolabait formulatzen euskara ez dela gramatika bat, euskara kultura ezaugarri bat, herri oso baten bizipen, taupada, sinesmen, azken finean, kultura ulertuta, zabaltasun handi batean, hori dela, kultura esaten dugunean ez dugu esan nahi kultura gauza asko dira eta batzuetan txikiak direnak, baina oso handi direnak, baina kultura diogunean esan nahi dugu hizkuntza hori jakin gabe ulertu ezin diren ezaugarriak. Berak askoz ere adibide politagoak eta ederragoak ipintzen ditu, baina Euskal Herrian herri asko nola dauden eratuta, batzuk geografiagatik etxeen izenak, baserrien izenak, mendipea izena, Iturrondo, ez dakiz zer, beste batzuk lanbideen arira, arostegia, zapataria, ez dakiz zer, eta horrela festetan sartuta, mila gauza, eta horiek dira benetan, eragiten dutenak Euskalduntze prozesuan, horiek dira benetan ikasleak behar dituenak, ikasleak jaso behar du hizkuntza dela bizitzeko eta hizkuntza dela mendeetako historia oso bateko transmisioaren momentuko egoera, eta horiek denak ulertzeko ez da nahikoa hizkuntzaren gramatika jakitea. Horiek denak ulertzeko bizi egin behar da eta hori dena ezagutu egin behar da. Eta horretan hain zuzen ere, lagundu digu Xamarrek, eta horretan ardatz oso importantea izan da horipean. 30 urteko ibilbidea egin du, ja ez da txantxa, gaur egun astebete oso gauza gutxik irauten dute, eta honek 30 iraundu eta gainera berargitaratu egin da. Beraz, seinalea ez da txarra, Xamar. Zorionak. Orduan, egia da, bestalde, aukera gutxi izan dugula zoritxarrez, eskolen bidez, unibertsitateen bidez, gure herriaren ezagutza izateko,
Ez dugu izan aukerarik, eskoletan ez digute transmititu, unibertsitatean ere ez, eta egia esan material oso gutxi dago horretarako, horregatik ondo zaindu beharreko materiala iruditzen zaigu, eta mahai gainetatik aldendu beharko ez genukeen materiala euskarri handia delako, ez dagoelako besterik, eta asko erabili dugu, bai irakasleen formazioan, irakasleok saio asko egin ditugu xamarrekin, eta gure artean horipean ezinbestean irakasle guztiok irakurri eta aztertu beharreko materiala da. Berarekin saio asko egin ditugu, eta asko ikasi, eta jarraituko dugu egiten. Eta ez soilik gurekin, ikasleekin ere, ikasleen aurrean ere, xamar askotan ibili da, berak txisteak egiteko eta oso modu fina duka, eta ikaslei askotan kontatu izan die, 16-17 mendeetan eta Kobazuloetan eta bizi zirenean, eta beti izatien die, oraindik Iberdrola asmatu gabe zegoenean, eta ikaslea geratzen dira pizkat arraitu eta zertan ote dabil gizon hori, benetako ote da, harrapatzen ote dabil, eta denek ez diote harrapatzen, bere hildoa, baina harrapatzen diotena benetan samarzaletu egiten dira eta oso samarzaleak izaten dira. Denak ez dira iristen, baina iristen direnak benetan sale-saleak izaten dira. Ez dakit zeo zer utzi dudan, horixe, guretzat horipean ardatz bat izan dela, eta jarraituko duela izaten, eta bide horretatik jarraituko dugula. Gutxi dago, hortik, eta dagoenari heldu egin behar diogu. Beraz, laburbilduz, 30 urteko ibilbidea egin du horipeanek, euskal kulturaren divulgazioan, hain beharrezkoa dugun eskoletan, euskaltegiotan, eta espero ezagut beste 30 urte gutxienez egin bezala. Horipean aipatu dugu, eta lehen Landerrek aipatu duen moduan, bere lan guztia, ez da, beste liburu guztiak, eta bar. Ondo merezita, Samar, zorionak. Bai, pozgarria da ospatzea berredizio hau, hainbeste urteren ondoren ez, beti egon da hor, eta hasieratik garbi zegoen bi gauzak garbi dituen. Bat, Euskaldun gisa behar nuen liburua da, bere momentuan, ez bai genuen deus ezagutzen Euskal Herriari buruz, hori lehenengo gauza ez. Eta bi, garai hartan haur irakasle izanik behar nuen liburua zen, ez baitzen ez. Ongi aipatu duzen bezala, erabili da erakaskuntzan zabalki. Harrigarria dena da, baita ere unibertsitate mailan erabili dela. Horrek salatzen du gure kurrikulumen falta. Ez da normal liburu hau irakurri behar izatea filologian Gasteizen edo soziologian Deuston, gertatu den bezala. Ez da zuera normal. Funtsean liburua Antiolek aipatzen duen bezala, gauza xume bada. Ongi irudikatua, baina testuan aldetik sarrera baizik ez da, gauza xume bada. Hasieratik garbi nuen liburuak dituen ataletatik sortzen altzirela beste liburu batzuk, beste lan batzuk, zabalduz gai dakoitza eta sakonduz, eta hortik atera dira aipatu dituzen guztiak. Funtsean osatzen dute nik ikusten dudan kurrikuluna nolabait. Eta hori izateaz gain, beste hizkuntzetan garbi zen, garai batean ameskeria zena, pentsatzean beste hizkuntzetan zerbait interesgarria izan daitekeela gure herria ezagutzeko. Guggenheimeko anekdota oso interesgarria da, zen funtsean horretzen duzu. Heldu den jendea modernitatearen eliza hori ikustera, eta interesa dute jakiteko nun dauden ez. Eta hortik horipeanen hizkuntzen arrakasta. Aipatu behar da anekdota batzuk, adibidez inglesez, itzultzaile Margaret Bullenek eskatu zigun, berak nahi zuela itzulpen hori egin. Beharra zuelako bere lanetan. Hola etorri zaigu dira ez. Eta aipatu duzun bezala ere, unkigarriena gertatu zitzaigun, historiorik inkorregarriena Argentinan gertatu zitzaigun. Hango euskara irakasleak etorri zitzaizkigun behin bisitan egon ginelarik esanez, haiek erdaldunak zirela, biztan da, Argentinarra baitira, eta horipean irakurrita erderaz zaletu ziren eta erren zuten, ikasi da dugu euskara. Hori Argentinan gertatu zitzaigun, Euskal Herrian, Amerikan ez.
Baina, en fin, pensatzen dut hor dabilela, ez? Eta ez tekiz zer gehiago esan zen, gainerako guztia, denak esan da dituzu zuek. Testoren bat aldatu behar izan da, adibidez, Urkuluren dorrearena. 30 urte hauetan segitu dira ikerketak eta ikasketak, eta dagoeneko erromatartzat jotzen zen Urkuluko dorrea ez da bat ere erromatarra. Garbi dago, baita, kasi 16. mendeakoa dela, eta kokatu egiten dela Xato Pinon inguruan dagoen beste gaztelu batekin, eta Nafarroko konkistaren garaian gertatu zela. Harrigarria zen aizkoan baita, bat ere aipamenik esagertzea aizkoako dokumentazioan, eta erromatarrena balitz, biztan da, betidaniko dorre bat zen, ez da. Orduan beraz, aldatu dugu, eman dugu bidearen berri, bertatik pasatzen baita, Astorga Bordele, galtzada nagusia, erromatarren galtzada nagusia, ez. Horako ukitu batzuk eta zuzenketa batzuk, baina gainerakoan, liburu bera da, zer funtsean uste dut betetzen duela bere burua, ez. Eta bukatzeko eskerrak eman zuei guztiei, Gabriela Arestiko lagunei, hai esker lortu dugu gainerako lanak egitea. Euskara jendea liburua eta dokumentalak ere, ez ditzaguna beti ahaztu egiten dira. Eta hori da, ez? Eskerrak ematea guztiei, Antxon Urkuri eta laguntzen lauten gainerako guztiei, ez? Markatzen dute ze testoa dagoen, munduak testoa, ez? Orduan berrikusi izan da osoki goiti-goiti. Gauza batzu berdinak izango dira, baina gehienak aldatuta daude. Irudirik askarrenak aldatu ditugu, orain baditugu medio batzuk garaian ez zeudenak, eta gaurkotu dugu liburua, ez? Antxonek hartu zuelarik liburu berria lehenko astean komentatu zean. Ez nuen uste, ez nuen oroitzen hain ederra zenik, horixe da orain egin duguna. Testo bera da, baina horixe da oraintxe egin duguna. Ja, erraten nuen nik.